Denboraldi batez Oñati atzian itxi eta Mexikon esperientzia berri bat bizitzen dabil Mikel Ugarte oñatiarra, alabe abentura hori bukaerara iristiar dau, datorren astean bueltako baita etxera. Kolombia, batez be ez dotelako aukeria auki, eta lagunak esan doztai oso polita gala, eta bat esadiarren hori Bogota edo bertan hori lagunak egon zian, eta beti esan doztai oso polita gala, eta ontxe bertan justo frantzesak nabil, orduan frantzesak zagonek izan landian eskatu noztain, eta egunero nabil beti 20 minutu hola ikasten, eta orduan frantzesakin zagoneke, bai. Japonera o txinua nik uste, totalmente diferentia ikasten duenakin, eta orduan bat esatiarren hortako bat. Behiruakin nik uste, hemen oso ondo bizidia, isa esan euri oso gutxi jen dau, ondala egun batzuk bai izan diala bastante katastrofikoak eurisekin taula, baina nik uste behiruakin gatuko nintzela. Kaixo Mikel, zer moduz? Eixo, oso ondo. Zela doia bizitzia Keretaro inguru horretan? Isa esan oso lasai ez, ia asko doia hemen, eta oso ondo, isa esan. Klasiak eta bukatuta ja? Bai, ondala 2 aste hola dakaunen, eta baina isa esan dana aprobetxaien ez. Klasiekin eta ez deuki dana publiteko o denporia hola, eta azkenean oin denpora hori aprobetxaien ez, oin klasiak hau dula. Ja bukatziar dago horko zure onaldixa, ez dakit ja maletia preparatzen hasitxan ezkeo? Bueno bai, ja aste bete agetesa eta zehose hasinez preparatzen, baina isa esan ondiok lasai hartu dut ez. Aste hau aprobetxau eta gentiekin egon, eta hori atzenen gaztiai bukatzia gunez. Oruntzakoan eruan etzeben zer sartuko zeke bueltan, maletan, leku eukizkero? Ondo esan duz moan ez leku eukizkero, baina nik uste alde batetik hemen gauza tipikoan tekila botellan bat hola lagune iruateko, eta beste aldetik hori gurasoentzat o familiakoentzat hainbat rekuerdo ez. Maletaz aparte ze karriko duzu zurekin, esperientzia hontatik? Alde batetik egiz esan bakarrik bizite hoi, egiz esan beti egon izan naiz etxe inguruan, eta azkenean ikasioten karrerian nire herrixen egon da, eta beti egon ez etxe inguruan ez, eta hain bostile inoztian esan asko baloraito bakarrik izatean hori, eta familiakoa naizta urriño beti hori oso independente egotiaz ez, eta batez gero hemen aprobetxagoten gauzak han ezingunenakin, eta esperientzia unikoak zela izatearen aprobetxai horreik ez. Penaz, edo ze sensazio, buelta hoi harri zanagatik? Bai, penaz ez, azkenean, hemen jente asko zautu dut, etorri ala zenen esperoko hainbeste jente zautuko nenik, eta hori azkenean ez dakitzu inoiz ikusiko zuen beste behin jente hori, eta azkenean penaz ez, jente hori gurtziaz, eta hori ez dakitzula igual beste behin ikusiko zuen no ez. Harreman honak intzuzu? Bai, azkenean jente barri asko ezagutan duzu, kultura ezberdina ezautu, zelakoa dian, azkenean kultura zaparte baita gauzak ikasten duzu, eta batez be, hori ez, gauza ezberdinekin eta hola, nik uste harreman estua ituzula, denpora asko da, postile dira, eta hori jente oso ona batez be ez, hemen oso edukagoa dira, errespetu honekoak, edozin gauzatik zure potentzia hola altu jartzen daue, eta oso ondo ez. Mexikon zauz, Keretaron, Mikel, lehenik eta bain zeatik Mexiko? Mexiko beti erakarri doztez, azkenean familiako asko hemen bizita nahi india, urte gutxian, baina hori ez, bizi india, eta batez be hori leku asko bizitau dugu, eta beti izan dozta ez, oso politia gala, leku esperientzia politiak eta onak hartzeko. Eta Mexikon barruan Keretaron zauz, zelako irixia pentsatu? Oso politia ez, azkenean izan da hiri bat urtian poderioz fandala aurreraketan eta handiketan, azkenean Keretaroko irixia, Santiago Keretaro deiketan dela, fandala hori handiketan ez, ondala 25 urte jenteak izan dela, oso txikina zala, inkluso herri bat moga zala, eta zela industrializa hondian eta jente asko batez be Mexiko hiritik
jente asko etorrian ez, bai handitu inala ez, hori dana. Eta bai, batez be, hori jente asko bilu dala irixan. Eta irixan bertan, topa duzula txoko kutxunik edo arna zaborra hartzeko leku lasairik? Betu, bat esatekotan, zagon utzun igual lehenengo unian eroan oskuna ez, bertako mira horia, oso leku polita, edozein rekomendako notzana, batez be hori bertan nik uste iritako leku lasaietako badala, azkenean hiri barruan bai trafiko asko goten dela eta azkenean edozein iritan moan, baina bai bertako leku hortan oso leku lasaixa eta batez be hirian ikusten dalako eta oso polita dalako, ez? Akueduktua ikusten da hortik? Bai, batez be horre iragutze duzkun zelakoa zan ez, bai zuk zauz moan, akueduktu hori ondala 500 urte hola izan, usteot, eta hori ez, azkenean hiriana rekorritzen dauen lekutakoa, eta hori ez, leku simboliko bat hola esango nek ez. Unibertsitatea idagokizionez, ze ikasten zabitz, ze ikasi dozu goin arte, han? Ni ontxe bertan ADE o empresariales ezaguetan dan bat nabil ikasten, eta ontxe bertan justo laugarren mailan nabil, eta esan bezala ez ja kagotiar, eta bertan be hori ez, hainbat jentekin bildu naiz eta eukido hori klase asko ez, eta bertan jente hori ezberdina zautu dut, gero hemen suerti eukio 6 klase diferente emuteko, eta batez be hemen zela klasiek zela muten dian taola ikusteko ez, oso adiez nahi pertsonalki oso diferente pentsausat, bai zain dialako perio oso motzekuak, eta batez be oso laburrak ez, hangoan konparauta. Ikasle asko jasotetxun hiri bada, baita enpresa asko dakonak, ez da? Baita tartean euskalduna pe bai? Bai, hori da. Azkenean, zauz moan, oso industrializatu da, eta bai dauzela hemen enpresa euskaldunak o espainolak azkenean, hasta bat ezaiarren Izar, Fagor, eta holako batzuk esatiaren, eta gero bai, hori, azkenean ikasle asko etorten dira ona, eta hori ez, ikasten dauen gauzetako bat hola esatiarren, hemengo kultura hori zauketia ez, eta batez be, famosu da baita, gero hemen iken dian bidai horreitan bideratuta ez. Eta, zeintzuk dira bidai horrek, ondun nora ibiltza? Izan leku asko bizita dut, badako tondiok, pendiente baten bat, ja gutxi, denpora gutxi faltetza delako, baina bat esatekotan horrela Baja California Sur, gero Veracruzen behon ginen, gero Puerto Escondido, Puerto Vallarta, eta horako lekun batzuk izatiarren. Bernalgo haitzian behongo zinen? Bai, suertez lehenengo hastian usteo faginela, eta oso leku polita, Keletarotik ordu batera hola esango neke, eta nik uste hori, hemen egonez gero lekua dala ez, bizitaileko azkenean. Bertan, fanseke hango postutara eta hola, eta aparte, han dauen aitz hortaka ez, azkenean entradia hola nahiko murrutza da, eixa paga hon bidala, baina ez dala sekarua, eta hori ez, bertara nahiko bideo ona, dozein fan aldala, eta hori ez, 30 minutu barru goizan zauzula ez, eta azkenean niri anak ikusten da oso polita. Bukatzen goiaz, Mikel, gehaketa esatzen aste bete honetan, lekuren bat egeixo bizitetuko zu, o? Bai, justo oinatira bultago horretik Cancunen egongo naiz, bertan 5 egun hola, bertan Cancun, Tulum, Holbox eta leku turistikoa bizitaien egongo naiz, baina hoxe ez, azkenean nik uste nahikoa bizita dutela eta nahiko satisfetxo zaren dana ez, bultago naizela. Eta Cancunetik egaldixa, honutz? Ez, azkenean gero atzenengo unea justo Merida aurruntz goiaz, eta orduan nik autobusean fango naiz, eta beste batzu beste astebete gatu bidea, beste bidai batzuk ginen eta hola, baina hoxe, ni Merida fango naiz, eta gero Meridatik Mexiko irira, eta gero bertan hartuko oinatira egaldixa. Oso ondo, Mikel, mila esker, plazer bat izan da. Bai, eskerrik asko, zuri. Segi disfrutatzen, gero arte. Bai, eskerrik asko, agur.